irabazi aritmikoa. Urrea lortu zuen eta historiako Bostonenen artean sailkatzen dute adituek neska honen entrenatzailea Marina Lovats. Marina Lovats, ala. Eta orain Arina Berina, errusiar bikietariko bat, 20 urte, metro bat, 74 cm, emaitza bikainak lortu ditu neskatila honek eta bere aizpak oraindik hobeak. Hala. Oso ariketa aberatza, loturez eta elementuz josia, eta benetan malabarista dugu